Bueno, egun ekimena sortu genuen batez ere behar bat ikusten genuelako, ez? Antibiotikan sortu genuen, ze hemen antibon jairu bat urte bagenean amakien hori egiten, eta pixkat zabaltzeko, hoin dela bose hilabete, herririk herri hasi ginen, antzeko zerbait sortzeko, ez? Da, pedagogia independista ditzen diegun logika horren pean, oda, egunerokoan eragiten diguten gaietatik abiatuz, edo kezketatik abiatuz, Euskal Herrepublikaren beharra, zein ekintzen bitartez agerian jartzea, ez da? Eta hortan hasi gara, rutsi zegoen esparru batean sartzen saiatu gara. Guk Euskal Herrepublika aldarrikatzen dugu, eta Euskal Herrepublika balore herrepublikarrekin lotutako zerbait bezala ikusten dugu, ez? Eta batez ere eskubideen kontuarekin. Hemen eta argi dago, eta hori ere guk hasieratik esaten dugun beste zerbait da, Espainia edo Estatu Espainiarrak edo Estatu Frantziarrak autodeterminazio eskubidea, erabakitzeko eskubidea ez digutela sekula onartuko, ez da? Beraz guk behar dugu errepublika bat, batez ere eskubide guzti horiek Espainian eta Frantzian lortu ezingo ditugu eskubide guzti horiek gauzatu ahal izateko. Orduan bai, errepublika esaten diogu, ja, bueno, batez ere ez da gauza neutro bat, baizik eta hor eskubide batzuk eta atzean badaudelako, ez? Bueno, horrelako prozesu batean oinarrizko harria da gehiengoak sortzea, ez? Gehiengoak sortzea. Guk uste dugu gure diskursoarekin batez ere oinarritik hasten delako potentziala badaukela, gehiengoak sortzeko potentziala badaukela, ez da? Hor pixka bat ere burujabetzaren kontuarekin esaten genuen burujabetza pasatu behar gendula egikaritzera, eta hau da, horrek konfrontazioa esan nahi du, horrek txoke bat esan nahi du, ba txokea leku egokian sortzeak esan nahi du, ez da? Hau da, justuak ez diren legeak ez betetzeak, azkenean polarizazio txoke bat sortu dezake, eta horrek gehiengoak sortu ditzake, ez da? Dago, pentsatzen dugu bidea hortikan jogarko lukela. Hor pentsatu genuen, herrietara juterakoan zerbait konkretuarekin jutea. Herri batera junda esaten bari ezu aktibatzeko, jendea ez da aktibatzen, ez? Orduan, pixka bate norbanako edajun gera, ez gera jun erakundetara, norbanako edajun, eta gauza konkretu batekin, ekimen konkretu batekin. Dau da, otsailaren 15ean Euskal Herrepublikaren aldeko egun bat ospatzea. Bakoitzak, pedagogia independista horren logikapean, bakoitzak nahi duen moduan eta nahi duen tipifikazioa eginez, ezta? Eta horrek badauka gauza hon bat. Azken pinean, herriak aktibatzen dira eta herriak beraien agendaren pean aktibatzen dira, ez? Eta beraiek sortu behar dituzte edukiak, eta beraiek egin behar dute guzti hori, ez? Orduan, da aktibazio aktibo bat, ez? Ez dira, da jendea martxan jartzeko modu aktibo bat, ez? Hogeita bat herri eta auzo gaude oraingoz, bai, hori gehitzen joango da. Horre, larun baten egin genuen prentsaurrekoarekin eta ekimena publiko egitearekin, honek beste dimensio bat hartu du, ez? Eta beste dimensio bat hartu du, eta ja, bueno, ari dira herri batzu jagurekin kontaktua jartzen, beraiek ere interesa daukatela azalduz, beraz, hemendik aurrera, herri gehiago gehituko dela pentsatzen dugu, eta urriaren, otsailaren 15ra, hogeita baino gehiago iritsiko gara pentsatzen dugu.